Bela gaur Bilbon bereziki jende asko dabil, sareko manifestazioak, Atletik eta Realaren arteko derbiak eta beherapenek jende ugari erakarri dute. Eta horren lekuko da gure lankidea Andoni Calvo. Kale nagusia gainezka egonda gaur Jonan egun osoan zehar, baina batez ere orain arratsaldean esan bezala manifestazioa, derbia eta beherapenen lehenengo asteburua elkartu direlako bihar igandean da, dendak itxita egongo dira, beraz gaur asko eta asko etorri dira Bizkaia osotik beherapenetara, batez ere esan bezala ona kale nagusira. Eta pertsona guzti hauen artean lapurrak daude, izan ere beherapenen sasoi honetan lapurretek gora egiten dute nabarmen. Eta izuzen horrexegatik ere gaurkoan ertzain gehiago aurkitu ditugu baita ere patruiatzen gora eta bera hemen kale nagusian dispositibo berezia daukate abian Gabonetatik hasi eta beherapenak bukatu arte, eta gainera beraiekin egon gara lan hori nola egiten duten gertutik ezagutzeko. Askorik gertatu zaie. Aquí, en el Corte Inglés, además. La documentación. Badauzkagu hemen mobilak, hemen ditugu bi poltso eta egiten dizute pizka aldioa eta esara konturatzen. Tomando un café en una terraza, me hicieron el lío enseñándome paraguas y se llevaron el móvil y el bolso. Beherapenetan gora egiten dute era honetako delituek. Denbora honetan, rebajetan, alba dute lapurtzen dizu. Jasoneren maskegorroz dendan duela aste batzuk 100 eurotik gorako txapela lapurtu zion gizon honek. Hecho mano de la gorra, yo no le vi, pero sí que me di cuenta luego cuando se marchó que me faltaba. Horregatik, gaurkoa bezalako egunetan agenten presentzia handiagoa da dendaz beterik dauden kaleetan. Lapurretak egoten dira eta saiatzen gara lapurrak hartzea edo lapurrek beren helburua ez lortzea. Eta ertzaintzaren presentziak lapurren lana sailtzen du eta herritarrei segurtasuna ematen die. Zerbait txarra egin nahi baldin baduzu, pentsatuko duzu pizka bat. Pizka bat bai. Me parece bien. Guk hemen egoteak ahalbidetzen du jendeak salatzea. Ertzaintzaren arabera puntu beroetan abando geltokiaren inguruan esaterako Bilbon egunero gutxienez 7 interbentzio egin behar izaten dituzte lapurretak direla eta. Euskadin Gabonetatik hona dispositibo berezia dago jende pilaketak dauden puntuetan, agenteak etengabe ari dira kalean lanean, tentuz ibiltzeko sasoiak baitira hauek.